Oinarrizko udal zerbitzuetan inbertsioak eginarazi ditugu. EH Bilduri behartu egin diogu EAJ-PNV-ren proposamenak gauzatzera. Hau da, alegia, herriko sarea berritzea, saneamendua hobetzea, argiztapena hobetzea, txoperako estalkia egitea, herriko bideak konpontzea, eta abar, eta abar, eta abar. Legealdi honetan, herrian gauzatu diren inbertsio guztiak EAJ-PNV-ren interbentzioagatik izan dira. Gure beharra izan dutenean, prest egon gara herriaren alde lan egiteko. Baina tamalez, ezer ez da betiko, esaten den bezala. Eta zinegotzi sozialista batek talde disiplina utzi zuenetik, plenoko gehiengoak aldatu egin dira, eta momentu hortan pasa ginen aliatu estrategikoak izatetik, aliatu oso inkomodoak izatera pasagean. Andoainek beste bultzada bat behar du. Lidergoa zalantzaren aurrean, esperientzia eta zorroztasuna ziurgabetasunaren aurrean, errealismoa demagogiaren aurrean, eta exigentzia konformismoaren aurrean. Horregatik, EAJ-PNV-ek talde indartsua aurkezten du hauteskunde hauetan. Profil osagarriak dituzten pertsonez osaturikoa. Serioak eta erabakiak hartzeko determinazioarekin. Eta funtsezkoa, Andoain maitatzen duten pertsonak. Andoain eta andoaindarrak merezi duten tokian jartzeko helburu bakarrarekin. Hauetan, ikusi duzue proiektu ugari ditugula prest. Errealitate egin nahi ditugun proiektuak dira. Maiatzeko hauteskunde data bitartean, Andoainarekiko hartzen ditugun konpromisoak ezagutzeko aukera izango duzue. Hauetako batzuk, herriko komertzioa biziberritzea, liburutegi berria egitea, kalitatezko zerbitzu publikoak bermatzea. Funtsean, Andoain, harrotasunez, defendatzea. Amankomunean, gauz bakar bat dugu. Guztiek dugu, herri proiektu honen aldeko ilusioa. EAJ-PNV-ren proiektuaren alde lan egiteko ilusioa. Andoain indartsu baten alde lan egiteko ilusioa. Hoxe dugu lotze gaituen helburu bakarra. Honekin, amaitu nahi dut, esanez eta eskatuz, eman diezaiogun bidea Andoaini, gora Eusko Alderdi Jeltzalea eta gora Andoain. Arlo publiko guztia inplikatuko da blokean. Baita ere, gizarte politiketan dauden entitateak, irabazi asmori gabeko entitatea daude, eta hori dira Gipuzkoako gure altxorra, horiek inplikatuko ditugu baita ere lan horretan. Inplikatuko ditugu baita ere, Gipuzkoako enpresak, industriak, hosteleritza, merkataritza. Azkenean, milaka eta milaka persona horiei esperantza emateko, eta Gipuzkoan desberdinkeriak pobre eta aberatzen arteko diferentziak murrizteko. Une honetan Gipuzkoa da mundu mailan diferentzia hori gutxien duen lurraldetako bat. Eta hori arro esan behar dugu. Eta horregatik, etortzen zaigunean persona bat ezan ez gu gerala ez dakizte esplotazzaile, gerala neoliberalak, ez dakizte esaten digutela, arro esan behar dugu, gure politikak direla, une honetan, gure inguruan Europan dauden aurreratu enetako batzuk. Eta hori, ez dugu esaten bakarrik teoriarekin. Egiten dugu eguneroko lanarekin, manifestatzen zen bezala. Eta hor dago benetan gure harima. Eta horregatik gaude horren arro 4 urte hauetan egin dugunarengatik. Ez bakarrik porlan oso importante da, baina pertsonak eta harima ere funtsezkoa da. Horregatik gaude horren arro. Nire iritzirako konpromiso politiko, demokratiko, etikoa, bigarrengoa nola egin politika, ez edozein modutan, ez da jendea zapaldu behar, eta hirugarrena gizarte eraikuntza, nazio eraikuntza eta ibilbide gauzagarri bat. Ez da gure filosofik guztia hor labur biltzen den,
baina hori, herrietara eta herrietatikan betikan gora eraikitzea da gure helburua. Herriak eta nazioak beti gora indartu egiten dira, sendotu egiten dira, edertu egiten dira, goitik bera ez, beti gora. Eta horretarako daukagu data bat, apirilaren amaieran, eta maiatzaren 26an beste data bat, bi fetxa. Bi hauteskunde, o bi deialdi, hauteskunde asko daude, hautesontzi asko dago dira, baina hor daukagu helburu bat, eta nik uste, baita ere asmoaz aparte, helburu politiko importante bat partekatu behar duguna da. Bi salto eman behar ditugu hauteskunde horietan. Eta herrigintza ikuspegi honetatik behintzat sentitzen dugunok, bi pausoak, lehenengo Arruntza, Madrilei begira, euskal arazoei, da euskal interesak defenditzeko, euskalduna baino hobeto inor ez dago. Euskal arazoei eta euskal interesak defenditzeko euskalduna baino hobe inor. Euskaldunak asko gea, ordezkaritza lortuko dugunak ez hainbeste. Herritarrek begiratu behar duna da, zertan ibili dan azken urte hauetan. Eta zer lortu duen, zer esan eta zer lortu duen. Eta hor beriztu dezala, da ikuste badimadu herritarrak, gu baino oferta politiko hobeago bat badagoela, boska dezala. Baina euskaldunak baino hobe inorrez euskal interesak defenditzeko. Gero ibilbideak aztertu. Eta udal hauteskundek begibistan dauzkagu ere, aurkezpen hori egitera etorri gara duntza, baita ere, herrigintza tarteko, bakoitza ze filosofi, ze ibilbide, ze asmo, ze proiektu dituen kontutan eukita, eskuartean daukagun leloa, da zabaldu behar duguna, eman bidea herreiai, eman bidea hitza eta erabakiari, eman bidea proiektuei, eman bidea Gipuzkoari, eman bidea Andoaini, eta eman bidea, kasuan, hori dalako, gauzik zuzenena, egokiena, eman bidea PNV-ri. Eskerrik asko.